Jauzi berri bat egin dugu. Ekintza sozialeko komunitatea aurkeztu dugu Bilboko Bidebarrieta kulturgunean egindako ekitaldian. Abiatu izena jarri diogu. Hain zuzen ere, enpleguaren eremua zabaldu eta lan baldintzez gain, bizi baldintzei buruz hitz egin nahi dugu eta hauen inguruan borrokak sustatu. Egitura berriekin, egun piztuta dauden borroketan parte hartu eta ekarpena egitea da helburua, aliantzak indartuz. Prekarizazio eta pobretze prozesuak ez dira soilik lantokietan ematen, eta gero eta lotura estuago du lantokietatik kanpo errealitateak barruko egoerarekin. Tresna berri honen gako nagusiak hauexek dira. Kalea eta lantokien arteko borroken elkarrekintza sustatu. Enpleguaren eremua baldintzen duten zapalkuntzei aurre egitea, eta nola ez, hau guztia antolaketa modu berriekin lan egiten dugun lekuaren arabera baino, bizigaren lekuaren araberakoa baizik. Horixe da martxan jartzen duguna. Horixe izango da ekintza sozialeko komunitate berri hau. Bizitza erdigunean jartzeko sistema arrotik aldatu behar dela adierazi da ekitaldian. Gure betiko abia utzi eta abiatu gara, lantokiak zabaldu eta bizitokietara goaz. Gure jardunak ez duelako ez barru ez kanpo, esparru guztietara heltzen delako baizik. Ekitaldian, sindikatuaren ekintza sozialeko partaideek parte hartu dute, baita labeko idazkari nagusi Garbina Aranburuk ere. Hitzartzeak ez-ezik, antzerkia, musika eta poesiarako tartea ere egonda, eta aurkezpena amaituta, ondoren kalera atera gara galdetegi bat eskuan, jendeak egunerokoan bizi duena jasotzeko, euren bizi baldintzen inguruan hausnarketa bultzatzeko. Abiatu gara.